Saria eman dizue, nola jaso duzu sari hori? Gustoa, oso pozik. Ez genuen espero, eta ez usteko polita, elegantia. Eta zer esan nahi du sari honek Hirukide ikastetxearentzat? Bueno, azken finean egunero lanean ari gea denak, lantalde handi bat, eta lan hori zenbait ikaslek eta zenbait gurasok ikusten dute. Gero lan hori beste toki askotan ikustea edo araztea, beti ere zailagoa da. Orduan, olako gauza bat agertzen denean edo emati zuenean, nolabait agerian gehatzen da, jontxo, bidenotik goazela eta animoa dira guretzako eta denontzako, gure inguruko guztientzako. Eta herriai behi Tolosako eta Tolosaldeako nik ere uste notizio berri oso nadala. Gero, euskararekin loturiko saria da. Zuek ikastetxeak, Hirukide ikastetxeak, euskararekin zer lotura du eta zer lotura izan du? Zer prozesu izan da hori? Hombre, lotura hasieratik dauka. Hirukide sortu zen ezkeoztikan proiektu euskalduna edo euskerako beste proiektu bat gehiago da. Euskera gauza gehiago, baina euskeraz pentsaute eta euskaldunentzako eta bar, ez? Noski, horre badauka aurretikan beste urtetako beste lan bat, ez? Hirukide osatuta dago beste lantalde batzutaz, Kristau Eskolako lantalde edo kongregazio batzutaz, eta horiek ere bai, bere garaitan, hitz egiten egea, orain dela 20 urte edo, hainbat erabaki hartu zituzten, azken finean, norabide honetan jarri gaituztenak. Orduan, lana, ez da azken 5 urteko edo 6 urtekoa, lana da aspaldikoa. Une honetan sortez, guri batzuei tokatu zaigu, ikustea edo bai. Orduan, zorionekoa gu, baina, gu gure ingurua eta auskalutzen bat urtetan, izkutuan egondan jendea, ustez izkutuan egondan jendea, edo ikusten etzan jendeak, baita ere, bere ez dakit, ondarralde txiki asko jarritakoa dira. Esan dute hori 2002an eskuratu zen dutela bai euskarari ziurtagiria, eta gaur egun daukazuela zerbitzua eta lan euskeraz baina. Noiz zergatik hartu zen duten erabaki hori bai euskarari ziurtagiria lortzeko erabakia, eta ze prozesu izan da maila batetik bestera pasatzeko hori? Dena garapen bada. Guk egin dugun lana esan duzten bezala, hasieratikan euskeraz lana egiten dugu, euskeraz bizigea ikastetxean. Orduan, klaro, hori nola adierazten da, hori adierazten da ikusten dunak, gero badaudela ziurtagiri batzuk, nola baiteko, ez da nola esan, doterezia matizuena, ez? Baina hor lan badago, eta lan hori azaltzen da edo agertzen da ziurtagiriarekin. Eta zuk uste duzu bai euskararik onurarik ekarri diola ikastetxeari, eta ekartzekotan ze onura ekarri dizkio bai euskarari ziurtagiriak Hirukide ikastetxeari? Hombre, gu ikastetxea Hirukide kalitateko proiektutan eta bestelako proiektutan sartuta gaude hasieratik esango genuke. Orduan, gu badaukagu esperientzia bat, azken finean, azaleratzeko egiten dugun lana, eta gure lana hobetzeko, eta gure emaitzetan neurgailuak edo adierazgarriak jartzeko, eta hor badaudela hainbat sistema. Bai euskararik hori ematen dizu, azken finean mailakatutako sistema bada, mailakatzen zoaz, zu badakizu non zoazen, eta badakizu ze pauso gehiago manditzazkezun. Horrela egon geha, azkeneko maila azkenekoa lortu arte. Oain hori daukagu, baina guk jarraitzen dugu gure mailakatzen, gure mailan gora joaten. Beti dago zer hobetu, eta beti dago egindakoak ez ahazteko beharra, ez? Hau, hola da. Ez dakit beste zerbait gaineratu nahiko otezen duen? Ez dakit esan olakotan, ez? Nik nahiko nukena da, azken finean, eskerrek eman
sari honen gatikan, eta sari hau adirazi, sari hau oso gustora emango dula Tolosaldera. Baina, momentu honetan ni arpegia ematen ari naiz, askotan nire lantaldean, gauden beste normalkuntza taldean, jende gehiago gaude, hoientzako gertuko sari bat edo ikutukuten sari bat da, baina nahiko nuke adirazi hau azken finean dala denon saria. Paperak eta ziurtagirik eta ez dakit zesan, gauza asko idatzi daitezke edo jar daitezke, baina ez balin badago proiektu bat o proiektu serio bat, ez balin badago jendea atzetik bultzatzen, hemen jai dago. Hau ez da pertsona batena, obina edo 6 kontu bat. Eta orduan, hori zoriontasun hori zabaltzea eta partekatzea, eta eskerrak ematea zuei denon partetik.